1996ko uztailean 22 altxamendu militarra emon eta egun batzutara, hemen, Otxandion, Handikonako plazan, frankistek Europan herritarren aurka, zibilen aurka emandako leloko bombardaketa burutu eben. Bombardaketa horretan Handikonako plazan 61 pertsona hil ziren, 10 zauritu, eta aipatu beharra dau hildako eta zauritu gehienak hemengo Otxandioko bertako haur, emakume eta gizon zibilek izen ziela. Otxandioarrentzako gertaera horrek historian marka itzela itxi dau. Azkeneko hamarkadetan herritarrek eta Otxandioko udalak lan eskerga egin dabe Otxandion memoria historikue mantentzeko, Handikonako plazan gertatu zana gogoratzeko eta etorkizunien barriz gertatu ez daiten oinarrizek ipintzeko, eta esan beharra daukoguna da, hemendik aurrera be, lanien jarraituko dugula, Handikonak gure memoria kolektibuen behar dauen lekue eukiteko eta olakorik barriro be gertatu ez daiten. Memoria antifascista eta demokratikoa ezinbesteko ariketa da. Alde batetik, fascismoaren biolentzia jasan zutenen pertsonen irudia aldarrikatzen dugu eta nolabaiteko reparazio zume bat egiten dugu. Herri moduan beraiek gogoratzen ditugu, beraiek omentzen ditugulako. Baita ere, bere gertukoen zama arintzeko ariketa kolektibo bat, guztion babesa eta ulermena daukatela argi utzita. Baina baita ere, memoria antifascista eta demokratikoa tresna politiko bihurtu da, batez ere azken garai honetan zeinetan ikusten dugun nola fascismoaren itzaldeltza berriro Europa osoan, mundu osoan altzatzen ari den une hauetan. Jakin behar du fascismoa zer zen, ze kalte egin zion herri honi, ze ukazio eta inposizioa suposatzen duen fascismoa horri aurre egiteko. Egia da Euskal Herria fascismoaren kolpeak jasan zituen bombardatuak izan ginen, menderatuak militarki, baina herri bezala aurre egin genion eta gaur egun fascismoak ezabatu nahi zituen herri honen ezaugarriak bizirik daude. Euskera, euskal identitatea, balore komunitarioak, Ipar Irlandan esaten duten moduan, gure mendekua gure seme-alaben hiribarrea da. Hori da nahi duguna, gure herrian etorkizunean libreak izatea eta hortarako fascismoari aurre egiten jarraitu beharko dugu.